1885 urtarrilaren 21 Getarian jaio zen. 1962ko martxoaren 24an Valentzian hil zen. Lanbidez jostuna eta kapelagilea izan zen. Bere izengoitia Maisu izan zen. Bere garaiko jostunik handiena eta famatuenean izan zen. Bere eragina oso garrantzitsua da oraindik. 12 urterekin josi zuen bere lehen jantzia, markesa batentzat, bere amaren bezero batentzat. 16 urterekin Bordelera etorri zen frantsesa ikasteko. 1910 urtean, bere lehenengo moda-etxea ireki zuen Donostian. Erregina Maria Kristina izan zen bere bezero nagusia, noblezia jantzi zuen beti. Espainia utzi zuen gerra zibilaren ondorioz. 1927an, Parisko bere lehenengo moda-etxea ireki zuen. Gerra ondoren, Bartzelonako eta Madrilgo moda-etxeak ireki zituen berriro. 1950ko eta 1960ko hamarkadetan izan zuen arrakastarik handiena. Oskar de la Rentaren, Corregesen, Ungaroren eta Givennchyren lanetan izan zuen eragina. 1968an lan egiteari utzi ondoren, 1972an hil zen Espainian. Museo oso ederra eskaini diote bere herrian, jauregi zahar batean. Bere amak lan egin zuen tokian.